gehiago gustatu bate, izen da zezer desberdina inoizto inolako antzerako ezer eta ondo gondaz klasin eitxago zen orientazioneko zaiokin aderatute, txoze diferenti eta ondo gonda izan. Olako ekitaldixek pentsetot oso aberasgarrixe dile gaztientzako. Usteot oso ondo dauela lantzeko, ikusteko, norberak askotan edade horrekin ezara ezagutzen asko igual. Oso ondo montaute dau, gaina oso gaur egungo teknologiakin eta holan, eta asko merezi dau. Ilusioa ikusten dira etorkizune, zozer ikesteko gaitasun auketela pentsetot eta hori etxen amaitxuko dela ilusioa dute.